moldatzen dabiz, oin nik uste dut horri historia potentia dela baita be ama, ez? Ze amak galdu dago apur bat bere bizitza, ze ama irakaslia esan Sirian, eta oin Berlinen, igual hizkuntzagatik eta bere familixan pisua hartu dagoelako, aitzak jatetxe bat montatu dagoelako, ama dago etxian, ez? Eta amak galdu dago pixkat bere izaera hori bere ezin dagoelako lanen, eta, frustrazio hori oin dau pixkat amangan ikusten dut. Gero, Jordaniako errefuxiatuen kanpalekuan dauzen bi neskak han jarraitzen daue, eta han arazorik handixena da, eta hori kontatzen dau bere ahizpa nagusiak, die aurretiesko eskontzak, ez, nolan neskatiatxuak derrigortzen dituzten, 13-14 urtekin eskontzera, eta errefuxiatuen kanpaleku horretan zatarikoa da munduko bigarren handixena, oso zoritxarrez kasu asko dauz, ez, neskatienak hiltzen dienak harta Siriako errefuxiatuak ezin die eskolaratu eta 14-15 urtekin pixkat eskontzera derrigortzen dituzte, familia pobrezian erortzen dalako eta askontzako uste dabilako erantzuna hori aldala izan, ez. Eta gero, Samoseko neskan kasuan, Musdaren kasuan, lortu zabien uartea utzi eta Atenasera joatia, egon die denbora bat bizitzen Atenas ondoko errefuxiatuen kanpaleku batian, Grezian eskatu zabien asilo politikoa, baina ukatu indutzi asilo politikoa. Eta orduan, oin abokatuekin dauz, baina arrisku larrixan Turkiara deportatuak izateko.